aukerik baldin bazute, belarretan pasiatu, hondartzan pasiatu, oinutxik albada, eta ematen zuen pauso bakotxean, erne honta, sentituta, ematen zuen pauso bakotxak, hondarretan nola sentitzen den, nola uretan sartzen baza, sentitu, ez da besteik, gorputza sentitu. Zer da lortzen zuna, gauza pila bat, orainan eotia, eta hoi bere hortan ja opari bada. Bi, gelditzia ez gorputza gelditu, izek eta pentsamendua gelditu. Hiru, zuri harreta jartzia, zuri mimuk ematia. Lau, natura dakan energia hortatik hartzia. Hola jarraitu honezake gelditu gabe. Beste opari bat.